gizatasun ederrean. Plaza inguruan aurkitzen ziran lehengo ohitura zaharrean. Ezilak hasi ziran binbilidan bara, goiko piztien motor burrumba entzuna zan berehala. Emakume eta ume gaxoak kurriska zeriotela, heriotzari esinahirik nora joan etzekitela. Ehunka izan ziran etxe jauzien zakarpetan geldituak, nortak izen bakale gorrian zeharo erdibituak. Infernu honetan usten gaituzte laguntza gabe galduak. Oi euskaldunen minonia zerik ez du sentitzen munduak.